Gaur Zaldibin gaude, 16 urteko pago landaketa batean. Landatutako pagoez gain, aritzak, lizarrak eta bestelako hostozabal batzuk ere badaude. Potentzial nahiko handiko basoa da, ekonomikoki zein ekologikoki, eta aurten Tantaiko basolanen taldearen bitartez, lehen mehasketa eta inausketa altua egin diegu etorkizuneko arbolei. Aurtengo Tantaiko bazkidentzako ikastora ere bertan eman dugu. Ikastora hauen helburua bazkideen arteko harremanak sendotzea eta basogintza ereduaz ikastea da, ondoren bakoitzak bere basoetan aplika dezan. Mehasketa eta bakanketen helburua berdina dira. Etorkizuneko zuhaitz honenei lehiakideak kentzea. Bien arteko ezberdintasuna da, mehasketan ez dela egurraren aprobetxamendurik ematen, eta bakanketetan egurraren eta zuraren aprobetxamendua ematen da. Bakanketa bat edo mehasketa bat noiz egin erabakitzelak orduan, indikadore ezberdinak erabiltzen ditugu. Basoak berak esaten digu noiz behar duen bakanketa bat. Alde batetik, gora begiratu dezakegu, adaburuetara. Adaburu denak elkarren kontra eta garatzeko espaziorik gabe daudenean, segurueni bakanketa egiteko edo mehasketa bat egiteko momentua da. Lurrera ere begiratzen dugu. Basabean dagoen landaretza ere oso adierazgarria izaten da. Adibidez, pagadi honetan, landaretza oso urria da. Zuhaitzen arteko lehia oso handia delako. Landaretza oso baxua, tolerantea eta dentsitate gutxikoa dago. Mehasketa edo bakanketa bat behar ez duen baso batean, kontrakoa bilatuko genuke. Landaretza asko, dentsitate altuan, eta argitasuna gustoko duena. Adibidez, hasia, oteak, txillarrak. Ze zuhaitz moztu behar dinen erabakitzerak orduan, lehenik eta behin etorkizuneko zuhaitzak aukeratzen ditugu. Etorkizuneko zuhaitzak iraupen luzeko pinturarekin margotzen dira, botabarrekoak X batekin eta erastuntzekoak E batekin. Ekintza bakoitzaren helburua basoaren balio ekonomiko eta ekologikoa handitzea da. Beraz, balio ekonomiko zein ekologiko altuko zuhaitzak aukeratzen ditugu etorkizuneko zuhaitz bezala. Etorkizuneko zuhaitzek adaburua ongi garatzeko baldintzak hobetzea nahi dugu. Beraz, adaburuarekin lehiatzen duten zuhaitzak kentzen ditugu. Aldi berean, inguruan zuhaitz txikiagoak eta espezie ezberdinak mantentzea komeni zaigu, argiaren erregulazioa mantentzeko eta bestelako funtzio ekologikoa betetzeko. Kentzen diren zuhaitzak normalean tamaina handiagokoak eta kalitate txarrekoak izaten dira, gehien bat adaburua lehiatzen duten zuhaitzak. Zein zuhaitz kendu erabakitzerak orduan, faktore ezberdinak eduki behar ditugu kontutan. Hala nola, espezie bakoitzaren lehiarekiko tolerantzia, inguruan dagoen itzala, basoan sartzen den argi kantitatea, enborkimo botatzeko espezie bakoitza duen joera edo kenduko den zuhaitzaren orientazioa. Espezie bakoitzaren ezaugarri ekologikoak ezagutzea oso garrantzitsua da aukeraketa egiterak orduan. Gaurko kasuan adibidez, pagoa, lehiarekiko oso tolerantea da eta kimua botatzeko joera oso txikia du. Beraz, pagoa ondo moldatzen da dentsitate altuan eta lehian, baina aldi berean, lehiakidea baino gehiago kendu aldiogu ekintza bakoitzean, kimua botatzeko joera oso txikia duelako. Basoaren eta kenduko den zuhaitz bakoitzaren orientazioa ere faktore garrantzitsua da. Ez da berdina, iparraldera dagoen zuhaitz bat edo hegoaldera dagoen zuhaitz bat kentzea. Hegoaldera dagoen lehiakidea kentzen badiogu etorkizuneko zuhaitz bati, sartuko zaion argi kantitate asko handiago izango da, iparraldera dagoen zuhaitz bat kentzen badiogu baino. Bakanketa eta mehasketa hitz egiterakoan sortzen den zalantza nagusietako bat, zutik geratzen diren zuhaitzei eragin dakiokeen kaltea da. Kasu honetan, zuhaitzak oraindik nahiko txikia direnez, kalte hauek ekiditea nahiko erraza da. Orokorrean, bakanketa modu honetara egitean, etorkizuneko zuhaitzak pinturaz markatuta egoteak asko errazten du botabarrekoen norabidetzea. Bestetik, kalteak eragiteko arriskua handia denean eta sortuko dugun kaltea onura baino handiagoa dela uste dugunean, erastuntzeko aukera daukagu. Zuhaitz bat erastuntzen dugunean, pixkanaka lehortzen eta erortzen joaten da. Kalteak ekidinez eta ekologikoki interesgarria den habitatua sortzen dugu. Gainera, hildako egurra oso garrantzitsua basoaren funtzionamendu egokirako, bere osasunerako eta biodibertsitaterako. Habitat oso garrantzitsua da, txori, intsektu eta mikroorganismo askorentzako. Lanen efizientzia handitzeko, kasu honetan bezala, bakanketa edo mehasketarekin batera inausketa egiten da. Lehen mehasketarekin inausketa baxua egin ohi da, eta lehen bakanketarekin inausketa altua. Gehienetan etorkizuneko zuhaitza bakarrik inausten ditugu. Inausketa bera inbertsio nahiko handia da, eta etorkizuneko zuhaitza dira basoaren balio handituko dutenak. Hasieran aipatu bezala, ekintza bakoitza basoaren balio ekonomikoa eta ekologikoa handitu behar du. Eta inausten ditugun etorkizuneko zuhaitza hauek dira basoaren errentagarritasuna bermatuko dutenak. Lan hauek ondo egitea ezinbestekoa da. Lehen aukerak eta egoki batek bermatuko duelako basoaren errentagarritasuna epe luzera.
Horregatik, garrantzia berezia ematen diogu etengabeko formakuntzari eta Tantaiko basolanetako lantaldea bezalako talde espezializatuak edukitzeari.